'Cause you got a heart so big it could crash this. Kaixo lagunok, gaurkoan, kontabilidadeko egoera balantzariketa bat zelan nein jakiteko, jakin beharreko teorixa pixka eta azaltzeko bideotxo bat indotzuet, bale? Enpresa guztiek erabili behar daue formato jakin bat, bai? Euren aberastasuna edo euren patrimonioa zenbatekoan erakusteko, erakunde publikoari, ez? Eta hortarako dugu, hemen dugun eredu hau, bai? Hemen dugu ikusten duzuet bitan banatutako formato bat, alde baten hemen eskerrak handien dugu aktiboa, bai? Eta hemen dugu ondare garbia eta pasiboa. Orduan, hau zetorako itzen da momentu jakin batean, bai? Enpresa baten aberastasunaren argazkia ateratzeko, bai? Enpresa horrek dekon balioa momentu jakin baten zenbateku edan jakiteko. Vale. Orduen, ezkerreko aldien dekugu aktiboa. Hone diez, enpresak positiboan dituen ondasunak, bai? Edo transformatzeko eta saltzeko eta horrekin diru bat irabazteko nagusiki, edo baita bere eguneroko jardueran, bai? Biharrezkoak eta zinbestekoak dien hainbat ere bat ondasun erabiltzen ditu, enpresan zerbitzu dauzenak epeluzerako, bai? Ondasun, zaila izen erekin bat, ala izen terreno bat, makina bat, edo alda izen almazinen dekugu zen lehen gaia. Guzti hori diez, positiboan ditugun gauzak, eta ondasunak, eta balio bateki eta gure aberastasunaren parte dira. Eta eskerreko partien dekugu ondare garbia eta pasiboa. Hemen, jartzen duguna da, hemen eskerreko aldien dekugu zen ondasun honek zelan pagatu ditugun. Bai? Hemen da, zer dauket, eskerreko aldien, eta hemen da, dauketen hori nola pagatu dut. Eta bi talde nagusi dauz, ondare garbia eta pasiboa. Ondare garbia ditut, bai, nire diru propioekin pagatutako gauzak, bai? Nire diruekin pagatu bat, ondaren garbian sartuko dut. Diru hori izbutzat inogiri hueltau bihar, bai, ondane garbiaren parte izango da. Hemen ditugu, ze kontzeptu? Nire dirua di ez da sortzat inogiri hueltau bihar, bere egunien enpresa sortzeko bazkidie jarri bien kapitala, bai, kapital soziala, diru erabiltzen du, eraikin erosteko, lehen makinak erosteko, biharrezkoa ekoten dirua, hemen dikurten da, eta nire diru da. Erreserbak, enpresak beste urte batzuetan, beste ekitaldi batzuetan irabazi dituen, moskinak banatu gapuzten baditzu, eta enpresan zerbitzu lozten baditzu, osartzen ditugu, eta azkenengo ekitaldi zen, azkenengo urtien enpresa horrek ukitxako irabazi edo moskinak. Vale? Horre diruak, ezotzaguz, inoberi hueltak behar, eta hemen ditugun diruak erabiltzen ditugu, hemen ditugun gauza batzuk pagatzeko. Eta beste modu bat gauza pagatzeko da, beste batzueri prestatuta, edo eskatuta, beste batzueri sorretan utzita, bai, deudak. Eta deudak zatuko ditugu pasiboan. Vale. Gero, aktiboan ikusten duzun bezala, bi talde nagusi dauz. Eskorrontea eta korrontea. Hemen diferentzia da EPEA, bai? Hemen ditugu. Enpresaren zerbitzura urtebete baino gehiago egongo diezen gauzak, eta hemen dakogu, bere horretan urtebete baino gutxiago irango dabien gauzak. Vale? Aktibo eskorrontean, lau talde nagusi daz, baina ariketetan normalien bi hauek agertzen diez. Ibilgetu gokiezina eta ibilgetu materiala. Azkenien, ibilgetu materialakin azten banaz, zer sartzen dugu hemen? Enpresaren zerbitzura epe luzera dauzen gauza ondasunak, gure eguneroko jardueran ezinbestekoa diezena produzteko eta koizteko. Eraikina, terrenua bera, lursaia, makinak, lokera balio bat, ekipamendu informatikoa, ordenagailuak, impresorak eta bar, garraio elementuak, furgonetak, kamioiak, kotxiak, bai? Altzarixak, muebliak, bai? Aurkisak, maixak, muebliak eta bar, eta gero mendeko baita amortizazioa, vale? Amortizazioakin ingot, stop txiki bat, sartzen dugu hemen, baina ikusten duzu hemen, bezala negatibuen jarri bida. Zeratik, ze honek adirazten dau, bai? Hemen ditugun ondasun hauek, bai? Erosegin dituen momentutik, eta gaurko egunez argazki hau ateratzen dugun momentu arte, zenbat debaluatu dien, zenbat balio galdu da bien. Dakitzun bezala adibidez, kotxe batek erosten dugunien balio aldeuz 40.000 euro,
Baina handik eta 5 urte deko zenin kotxiak ez ditu 40.000 euro balio. Merkatu balio askoz be baxuago badeko, zarragoa dalako, bai? Eta orduen gubitzen duguna hemen da kalkulatu, hemen ibilgailu material barruan dekogu zen gauza guzti hauek erosi genitxunetik eta gaur egun arte zenbat balio galdu dauen. Horregatik hartzen dugu negatiboan. Bale, eta azkenean baita dugu ibilgailu ukiezina. Badauz, enpresaren zerbitzura dozen gauza batzuk ezin ditugunak ikutu. Horregatik hartzen ditugu talde honetan programa informatiko bat, bai? Gure egunerako erabiltzen duguna pilo bat, baina ezin dugu ikutu, bai? Programa informatiko horrek garestiak izaten diez, balioa daukie eta gure aberastasunaren parte die, baina ez ditugu ikutu. Beraz, softwareak, patenteak, bai, esklusibaren bat badekogu produktuakin bat saltzeko bakarrik eta bar, hori ordaindu behar da, eta hori patente horrek gure aberastasunaren parte bat beba da, bai? Edo sistema informatikoak eta bar. Bale, orduen, albot ikutu materiala, albot ezin bot ikutu ukiezina. Eta beti honek izango diez, biak, bai, enpresaren zerbitzura urte bete baino gehiago dauzen gauzak. Aldiz, aktibo korrontean dekuguz 3 subgrupo. Eta beti ordena horretan jarriko ditugu. Izakinak, zordun komertzialak edo erabilgarria. Bale, zordun komertzialak taldiak beste bi izen be badekoz, bale, bihurgarria edo eskubideak. Bale, orduen, izakinak, hemen ze jarriko dut. Almazenien dekotezen gauzak, biltegian dituan gauzak. Alde izen nagusiki lehen gaiak, bai? Nik egurrezko maisak itzen baditzu, tokitzen badot, 3.000 euro balixo dagoen egur kopuru bat almazenien, lehen gai bezala, ostras, horre balio badeko eta nire aberastasunaren zati bada, bai? Orduen, sartuko ditugu lehen gaiak, eta normalien produktuia amaituak, bai? Ja, saltzeko prest ditugun beste produktu guztia, bai? Edukitun botez, 10.000 euro bukatutako mai eta aulkietan, hori bada nire aberastasunaren parte 10.000 euro horrek. Bai, orduen gero, hurrengo taldean, zordun komertzialak, eta esan dugun bezala, biltegian dekotezen, ikutzen bat, 3.000 euro gurretan, 3.000 euro horrek ez digongo geldi talkual urte beta baino gehiago enpresan. Egunero nabil egurra erabiltzen, nire fabrikazioan, orduen 3.000 kilo horrek doaz, mugitzen, geisten, handitzen, bai, urtean hainbat aldiz, bai, urtebeteko epe baino laburro baten. Horregatik, aktibo korrontan sartzen ditugu. Bale, zordun komertzialetan, esan dakua, hemen dakugu, erakundiek, normalin bezeruek edo bestelako erakunde batzuk, guri sort dozkuen dirua. Eta normalien kreditu horrek urtea daño gutxiagoera emoten ditugunez, por ejemplo, bezeruek normalien asko jota 80 egunera pagatuko dozkuenez, urtebete baino gutxiago da, eta aktibo korrontan sartzen ditugu. Kasu honetan, atzat notarrazkia ontsenik, atzon saldu nitxun, 30.000 euro aurkitan, pagako hostie, 3 barru, baina ez da, ja ez auki diru hori nire poltsikoan, ni diru horrekin guantantzen dut, etorkizun murbilerako. Eta gordatzen badon, nire aberastasunaren argazkia, 30.000 euro horrek zordoztienak, kontatzen ditut, horregatzen hartzen ditut, hemen. Eta azkeneko gu, erabilgarria. Hemen hartzen dugu, normalien bidatu, bai, diesela eskudirua eta bankuko kontu korrontea. Vale? Quiero decir, edo enpresak bertan buleguen efektiboan billete eta txamponetan daukon dirue, edo bankuko kontu korrontean edo zen momentutan erabiltzeko prest daukon dirua. Vale? Truko txiki bat, ez korrontea eta korrontea berizteko. Esan dugu bezala, ez korrontea epe luzekoa da, korrontea epe laburrekoa da. Korronte hitza korrikarekin lotzen badugu, bai, korrika basoaz, harinzoaz, eta urte bete baino gutxi hau tarratzen duzu, eta ez basoaz korrika, ez korrontea, urte bat baino gehiago tardatuko duzu motel zoaz, eta epe luzekoa izango da. Bale, eta azkenik, hemengo eskumako aldien, zendugu ondare garbia, epatu dutzutena, bai, gure rekurso propioak, inori zorrezotzagunak, bai, gure diruak, gure jabetzakoak, eta azkenik pasiboa, bai, beste batzu zordotzagunak. Eta hemen, bai, bi subgrupo, lehen bezala, ez korrontea eta korrontea, beti lehen bezala baita, pasibo ez korrontea izango da, urte bete, baino denbora luzeago baten, bueltatu behar dugu zen diruak, eta pasibo korrontean izango diez, pues, urte bete, baino epe laburra batean, ordaindu beharreko zorrak. Eta hemen sartzen ditugu, hornitzaileak, hartzeko dunak, eta bestelako erakunde batzuk, ogasuna edo gizarte segurantza adibidez, bale?
Hornitzaile hartzeko duina bukatzeko diferentzia, hornitzaile bat da, nire jardunarekin oso lotuta dauen enpresa bat, zen ni nabil konstantemente berari lehen gaiak eta bar erosten, bai? Eta hartzekodunak da gasto puntualen bat, bai? Por ejemplo, nik egurrezko maiza egiten baditut, pues egurra saltzen doztan, edo tornilloak saltzen dozten enpresa izango da nire hornitzailea, eta hartzekodun bada gasto puntual bat. Ez dau nire egunerokotasunarekin lotuta. Aiez enpresa nokidot gotera bat, etorri jat fontanero bat, iturgin bat hori konpontzera, eta zantza, bale, apagoko dut 30 barro. Daukot sor bat, enpresa batekin, baina niri zerbitzu puntual bat ematen doztan enpresa batekin. Niz nabil konstantemente goterak konpontzen nire enpresan, bale? Horren, nire egunerokotasunarekin eta nire jardunarekin erabat lotuta badau hornitzaile da, eta gasto puntual bat bada, hartzeko dune da. Bueno, hone diez, kontu honeki berreko pautak, bai, pues ariketak zehazten duzkun esaldizak eta kontzeptuak, ba, leku baten edo bestian kokatzeko. Espero erabilgarri izatea, eta horrengo bidera arte. 'Cause you got a heart so big it could crash